Europa mailako legedi edo araua frackingaren inguruan. Hauxe da Euskal Herria Bilduk hauteskunde hauetarako programan frackingaren inguruan dioena helburu garbi batekin. Gasa erauzteko teknika hau debekatu egin behar da Europan. Inguru giroa zein jendartearentzat kaltegarria den teknika hau berehala eta inolako zirrikiturik utzi gabe debekatu behar da Europar Batasunean. Ingurua eta natura bortizki erasotzen duen erauzte teknika baten aurrean gaude. Gai kimiko eta toksikoen kantitate ikaragarrien etengabeko injekzioa beharrezkoa du bere garapenerako eta beraz lurra zein akuiferoak kutsa ditzake. Ingurumenean zein giza osasunean kalte konponezinak eraginez. Honez gain, gaz pitzadurak eta isurketak, lurrikarak zein lur mugimenduak edo zuteak maiz gertatu daitezkeen fenomenoak dira. Britania Handian edo Amerikako Estatu Batuetan gertaturiko istripu larriek frogatu duten bezala. Beraz, ez gabiltza usteetaz ari, baizik eta herritarrentzat arrisku egoera errealez. Horregatik, Euskal Herritarrak Europan ordezkatuko dituzten alderdi guztiei frackingaren kontra azaldu daitezela eta Europan bere debekurako legedia edo araua bultza dezatela eskatzen diegu. Frackinga debekatzeko bere eskuetan dagoen guztia egingo du Euskal Herria Bilduk, hemen eta Europako Parlamentuan. Horixe da gure konpromisoa.